Kaixo eta ongi etorriak bertzegun batez, unat magazinera gaur maiatzaren 25. eguna dugu hortzegunean eta gaurkoan baita hementxen platoan izanen ditugu bi elkarrizketa. Lehenik eta behin, badakizue 28an igandean hauteskundeak ditugu eta horren karietara lehenengo elkarrizketa, kasu honetan Leitzako alkate ohia 8 urtez bertan alkate izanen dugu platoan, Mikel Zabaleta, berarekin solastuko gara. Leitzaz, solastuko gara baita ere politikaz, orokorrean udalgintzaz eta EH Bilduren egoera orokorraz. Bigarren elkarrizketan berriz, bertze kontuekin ariko gara, kultura kontuekin kasu honetan, 27an badakizue, hausnarketa eguna da, erreflexio eguna, horre ezin da kanpainarik egin, eta egun hori baliatu dute, hain zuzen ere zenbait kulturako kidek, hortxe, poesia egun bat antolatzeko jaikuak egingo dituzte tailer batean, eta hortan maisu izanen dugu, hain zuzen ere, Josu Jimenez Maia idazlea bertan ibiliko da, idazle berriei erakusten jaikuak nola egin, eta gaurkoan, hortaz, ere, solastuko digu hementxen magazinean. Guzti hori baino lehen, has gaitezen betiko edukiekin. Lehenik eta behin, efemerideak. 1921 maiatzaren 28an Wormseko dieta bukatu zen Carlos Lehenengoa Espainiakoak Wormsek ediktoa promulgatu zuenean. Horren arabera Martin Luther proskrito egin zuen eta bere idatziak izan edo irakurtzea debekatu zuen. 1787an Ameriketako Estatu Batuetako Filadelfian konstituzioa idaztea erabaki zuten eta George Washington egin zuten presidente. Eta 2006an Enron enpresa estatubatuarraren bi buruzagi nagusien aurkako epaiketan errudun jo zituzten eta 15 urteko kartzela zigorra jarri zieten. Gaurko lerroburu nagusiak. Nafarroko gobernuak 10 milioiko laguntza baimendu dizkie 0-3 urte bitarteko haurrak dituzten familiei. Aranon, Beran eta Lesakan kalte larria jasan dituen eremu izendatzeko eskatu dio gobernuak estatuari. Nafarroko gobernuak Nafarroko Unibertsitate Publikoko udalaz gaindiko plan sektorialaren aldaketa onartu du etorkizuneko eraikuntzaren industrializazio zentroa sartzeko. Nafarroko museoak historia aurreko 5 pieza utzi dizkio aldi baterako Bordeleko Akitaniako museoari. San Ferminak Arreisetako jaialdia Flamenco on Fire eta Batasunaren privilegia. Esan Iruña eta Irribarregin kanpainaren udarako eskaintza turistiko nagusiak Iruñak berriz ere batez ere familia gazteak eta bikoteak izanen ditu jomugan udako turismoa naiz urteko beste garai batzuetako erakartzeko. Baztango zenbait herrietan zurekin baztan alderdia banatutako toki hauteskundetako sobreak ez dute balio, beltzen ordez urdinak banatu dituzte. Datozen 2 hortziraretan jokatuko dituzte Nafarroko bertsolari txapelketako aurre kanporaketak. Ea zer dugun agenda kulturalean. Hortzegunean Zaldiko Maldikoren irakurle taldean hitzordua Josean Agirreren Solteroen dantzalekuak liburuarekin. Atxaldeko 7:30 Zaldiko Maldikon. Itziar Ituño aktorea biltokin izanen da atxaldeko 7:30 pertsona eta pertsonaiaz solasean. Kantu eta hitza musika zikloaren barne, Lumi taldeak kontzertua eskainiko du Oko Andre Maria plazan atxaldeko 8:00. Hortzira arean, iritsi da azkenean irrikaz itxaroten ari ginen alarma deitutako Sutagarren diska berria. Ameka kantaz osaturik eta 60 minutuko inguruko iraupenarekin. Totemaretoan atxaldeko 8:00 aitzinera. Eta larun batean, maiatzaren 27an, ospatuko dute Alde Zarraren eguna auzoko hainbat txokotan, egun osoko egitarauarekin, kalejirak, ikuskizunak, kontzertuak. Argi Berdea Arbizuko Gazte Asanbladak 58. urteurrena ospatuko du eta horretarako egun osoko egitaraua antolatu dute. 8:30 aitzinera elektrotxaranga eta 8:00 aurrera Zetak, Raimundo Elkanastero, Eskabidean eta bertze hainbat taldek kontzertua eskainiko dute. Eta Bal Folk Lolita
Del Monteil, Aral eta Areta Lorea musikarien eskutik, Hortzadar elkartearen egoitzaren aurrean Deskaltzos kalean atxaldeko 7:00. Eta gozen orain gaurko egunkarien azalekin ze berri dugun. Diario de Notiziasen argazki nagusian Uxue Barkos ageri zaigu izenburuan bere hitzak. Geroa baik, lidergoa duen lekuetan akordioak gobernuaren eta udalen artean izanen dira. Foru gobernuaren buruna izan nahi du berriro eta gogorarazi du Nafarroko politika 2018 baino lehenera itzuli nahi diotenek geroa bairen beldur direla gehien. Asironen hitzak ere bai, lehenak izatea da UPNek ez gobernatzeko antidoto bakarra Iruñean. Argazkian berriz ostalaritzako burlatako lan heziketako ikasleak izenburuan, lan heziketa goranzko bidean dagoen aukera. Inskripzioan 10.600 arte hasi dira eta 180 ikastetxe publiko bat aukeratzen dute. Eta azkeneko berri batean, trafikoagatik Nafarroan jarritako isunen 172 gehiegizko abiaduragatik dira. Diario de Navarran, 75 urtetik gorako 28.000 pertsona baino gehiago, guztizkoaren 121, bakarrik bizi dira Nafarroan. Biztanleriaren sartze abiadura areagotzen ari da. Argazkian berriz Jagoba Arrasate izenburuan bere hitzak, zoritxarrez normalizatu egin ditugu irainak. Osasunak atletik hartuko du gaur gauean, Europa jokoan dagoela, eta futbol estadioetako irainei buruzko eztabaida sozialaren erdian. Gara egunkarian Osakidetzako espezialistentzat itxaron zerrenda 170 hasi da. 2022ko abenduan urtebete lehenago, baina 23.000 pertsona gehiago zeuden espezialista batekin hitzorduaren zain, ministerioaren datuen arabera. Argazkian berriz, Tina Turner kontzertu batean, izenburuan, Tina Turner inoiz hilko ez den rock and rollaren ikurra. Bart rock and rollaren erreginaren heriotza ezagutarazi zuten. Eta azkeneko berri batean Juan Maria Burtoren hitzak, ondo ordaindutako enplegua da etxe bizitza politika onena. Berri egunkarian, argazkian hezkuntzako sindikatuen manifestazioa atzo Iruñean, izenburuan, hezkuntza gobernuak asebete ez duen sektorea Nafarroan. Sindikatuek eta eragilek kanpainan ere haserrea agertu dute Maria Txibite lehendakariaren gobernuarekin. Askotariko proposamenak dituzte alderdiek. Laura Aznalen hitzak ere bai, UPNren eta PSNren arteko arrakala handitzea da gure helburua. Bertze argazki batean Tina Turner hemen ere bai, indarra ahotsa egina diote. Eritasun baten ondotik hilda, izar eta ikono bihurtu zuen bere musikak eta jarrerak. Eta Euskal Herria irratia ahakitzeko, berri nagusian Laura Aznalen hitzak, EH Bildu giltzarri izanen da eskuina botere guneetatik kanpo uzteko. Eskuina erakundeetako lehen lerrotik baztertzeko, PSN jakitun da EH Bilduren beharra izanen duela Laura Aznal lehendakari gaiaren ustez. Indar aurrerakoien esku gera daitezen instituzioak ezinbesteko izanen da EH Bildu. Baita ere, Inlemaz enpresan 12 eguneko greba egiten ari dira, eta azkeneko berrian, urriaren 7 abiatuko da 2023ko Nafarroako bertsolari txapelketa. Bueno, dakizuenez azkeneko elkarrezketa hauetan, gabiltza hautagai ezberdinak ezagutzen, bai Nafarroko parlamentukoak, bai udal hautagai ezberdinak, alkategaiak batez ere, eta gaurkoan bertzelako elkarrizketa bat eginen dugu, orain magazineko lehendabiziko elkarrizketa honetan, Mikel Zabaletarekin egunen gara, Leitzako alkateoia, oraindik ere alkatea 28 arte eta ondoko egun batzuak arte, baino, hortxe ibili da 8 urtez, eta nahi izan dugu pixket bere esperientzia zein den ezagutu, Leitzaz solastu eta Leitzatik haratago baitere, EH Bilduren inguruan hitz batzuk erran, beraz, gaurkoan elkarrizketa hau pixkat lasaiagoa, ez zain zentratua kanpainan, baina ere gustora eginen duguna, beraz, Mikel, mil esker ondeiz, gure egoteagatik. Eskerrik asko zuei gonbidatzagatik. Mikel, nola bizitzen da kanpaina hau ja ez dakitez, bertze lasaitasun batekin pentsatzen du, zuia etxeko lanak egina, orain bertzen txanda.
Da ezberdina, diozun bezala, ez naiz Leitzan alkate gai kasu honetan. Baina, bueno, beste alde batetik ere egie da, legealdi bukaeran beti dena kudaketa aldetik eta abiadura gehiago hartzen du udalak, azkenen Iruñetik eta toki guztietatik dena azkartzen delako, eta horreri gehitu bartzaio, kanpainak ekartzen dituen lan guzti horiek, eta beraz, bueno, pixko lanpetuta, baina ongi. Zerrendetan ez zaude, aurten ere? Leitzan bai, behatzigarren Leitzan zara. eta parlamentuan ere. Oraingoan nire zenbakia behatzia da. Leitzan beraz bai, hortxen? Bai. Leitzan nik uste dut ziurtasunez esan daitekeela, 10 ditugu, 11-tik, eta nik uste dut 10-ak mantentzeko moduan egongo garela. Hoi ere garrantzitsua da, ez? Mikel Bizket jarraikortasun hori egotea, zeren batzutan eteten dugu, ez? Aria sobera modu ez dakit, ez? Latzean iduritzen zait, eta, ostras, administrazioari ere truko hartu behar zaio, eta batzutan, ez? Hor behar dire urte batzuk jartzetko, eta baldin bada norbaitzu bezala, ja baduela horrez, esperientzia, abokatua gainera, Mikel Bazara, nik uste dut horrek, lagunduko duela, ez? Behintzat hasierako momentu horretan, ez? Pixketa aldea kudeatzen, ez dakit, ez? Hori ere garrantzizkoa da. Horixe da ideia, bai. Horregatik ere jartzen izatzea aldean, nolabait, paso ematen dugulako jende berriari eta haize berri bat sartuko da, baina baita ere babesa izango du nolabait talde berri horrek aurretik ere lanean izan dugaren batzuen partetik, ez? Diozun bezala administrazioa gero eta konplejoagoa da, gero eta teknikoagoa da, kudeaketak denbora asko ematen du eta gauza guztietan nolabait eguneran jartzea eta martxa hori hartzea denbora behar da. Eta pixka bat, nire funtzioa ere hori izango da, ez? Talde berriari laguntzea, errelebo hori hartzen. Aholkulari pixket funtzioa baita ere. Bai, bueno, aholkulari eta zenbait gaietan adibidez irigintza eta holako gauzako diela oso teknikoak eta, bueno, hortan azkenen 8 urtetan zerbait ikasten da, ez? Horietan bereziki arituko naiz, pixko bat laguntzen bai. Azkenean ez, lagundu pentsatzen dut, batez ere, eztabaida eta denbora zentratzeko erabakietan eta ez hainbertzez ulertzen gauzak nola diren zen batzutan pentsatzen dut, ez? Baltu hartu zuela, 4 ordu bilera bateko ulertzeko, gero hartu alizateko erabakia, mintzat honek laguntzen du horretan. Hori da, bai, eta gaina askotan udalaren funtzionamentoa bera, logika nola den, zenbat mankomunitatetan gaude, mankomunitate bakoitzan, zenbat ordezkari eta hor zein den gure papera. Nafarroko gobernuarekin, harremanak, departamentu ezberdinekin. Gai bakoitza nola dagoen, martxan dauden gauzak, langileekiko harremanak, funtzionamendua, dinamikak, guzti hori pixkoan martxan hartzeko, lagungarri izan nahiekela uste dut, asmo hortan nago behintzat, eta iruditzen zait diozun bezala, behar bada denbora bat aurrezten lagunduko diotela udaltalde berriari, martxa hori hartzeko eta gauz gehiago egin ahal izateko. Miguel, zer uste duzu harrituko zigula guri herritar, harremanen zuek ere herritarrez, normalak zarete, baina nolabait hor jabauzu esperientzia bat, nik nolabait ere, ez dut ideiarek nola funtzionatzen duen udaletxe batek, zer harrituko zidan gehien iristen naizenean? Gauzak ematen duena, baina konplejoa diela, eta baldintzatuta dagoela gauza askotatik. Adibidez, esan izan da askotan, ez, eta ulertzen dut kanpotik. Nola hasi die obra hau orain egiten, oentxo justo negua hasiko data, ez? Eta logika hortatik egie da, ez daukala logikarik, behar bada obra batzuk udan astea askoz egokiagoa litzatekelako, behar bada eguraldiagatik eta bar, baina horren atzetik zer dago, diru laguntza batzuk kudeatu beharra. Gero aurrekontuak, diru laguntza lortzen baldin bada, pleguak presatu behar die, lizitazio prozedurak, orduan, gauzek gero eta konplejoa dien honetan, askotan zure esku ez daude olako erabaki batzuk hartzea edo noiz edo nola egin, ez? Eta esango nukena da, harritzen diona jendeari, eta zinegotzi berriekin eta hitz egindakoagatik, atzetik daun konplexutasun guzti hori eta lan guzti hori. Ikusten ez den lan hori da, pixko ban ikuste dut, jende askori harrituko liokena. Beharrezkoa den burokrazia bat eta prozedura bat, erran nahi du Mikel zeren hau nitzetan ez, iduritzen zait, aixe kritikatzen dugula, ez? Erraten dugu, las cosas de palacio van despacio, ez? Eta, zenbat burokrazia, zenbat denbora, baina, gero batzik guztien duzu, eta ingurumen txosten bat egin behar da, horrek ere ez, behar du bere denbora bat, burokratak edo teknikoak ere mugatuak dira eta lan andana bat dago. Eta orden, ez dakit ez, batzutan kexatzen gara denbora horietaz,
Baina ez gero zure impresioa den, aizu, denbora horietako handiz, beharrezkoak dira. Bai eta ez, batetik bai egie da gauzek ezin diela egin, erabaki bat hartu eta nahi duzunari deitu, nahi duzun diruagatik dozein lan egiteko, olako gauzak nik uste kontrol publikoaren gaineko kontrol bat egon behar dela eta hori beharrezkoa da. Baina bai dauket sensazioa, gero eta baliabide gehiago ditugun honetan, gero eta konplejoa bihurtzen nahi dela eta behar bada, egon daitezkela moduak gauza guztiak simplifikatzeko. Noski, ikuspegi, ingurumenarekiko ikuspegia, berdintasunerako ikuspegia, hizkuntzarekiko ikuspegia, gauza asko kontutan hartu behar die eta horretarako egiten die legek eta bar, baina behar bada gero hori dena txertatzerako orduan, nik uste dut ez dela administrazioak gero eta efizienteagoa, gero eta konplejoa da. Eta iruditzen zait, esan bezala, gero eta baliabide gehiago ditugun honetan, behar bada errestu ere egin beharko litzatekeela. Eta batzutan, diru laguntza batzuk, Europatik datozen funtsak eta gauza horiek kudeatzea oso engorrosoa egiten da, eta nire ustez, kasu askotan gehiegi. Igual badire, ez, moduak hori gauza horiek ezak simplifikatzeko eta herritarrei ere, ez, gauzak modu xexeagoan eta rexeagoan iristarazteko, zerren nahi dugunean egiten dugu. Hau da, ez, kapitalismoak nahi duenean arrasongi egiten du, ez, gauzak marketina erabiliz eta gauzak aski argi utzi, eta aplikazioetan eta dena funtzioak, baina, haizu, gero bertze gauza batzuetan, ez, kasi ez dakit, izan behar zara zientifiko bat ulertzeko. Halaxe da, eta udalek badauzkagu lege asko mugatzen gaituenak, ez, eta egonkortasun legea dela, eta bat eta beste, badaude gauz batzuk diozun bezala kapitalismoaren interesekoa dienak, oso errez egin daitezkenak, adibidez, udalaren gerakina, udalaren dirua, beti erabili diteke maileguak amortizatzeko, hau da, bankuei diru ordaintzeko ez dago inolako arazorik. Eta inditeke, inolako lizitaziorik gabe, inolako konplexidade burokratikorik gabe. Baina beste gauze batzutarako, izugarri zaila da, nahi duzula udalaren plantilla handitu, edo behar berezi bat ikusten duzu, eta nahi duzu horretarako norbait kontratatu, horrelako gauzetarako gero eta zailtasun gehiago daude. Edo lanetarako adibidez, 15.000 eurotik gorako zerbitzu kontratuetan, edo obretan 40.000 eurotik gorako kontratuetan, lizitazioa atera behar duzu, ustez, kontrol publikoa egon behar duelako. Gero trampa egin nahi duenak, seguro bietzen duela modua trampa egiteko. Baina trampa egiten ez dugunak ere, azkenen harrapatuta gelditzen ga prozedura guzti horietan. Horren nahi dutenen, diozun bezala, bai, bilatzen dien moduk, konstituziotik hasita, horretarako aldatu zutelako konstituzioa orain dela urte batzuk abuztuan eta korrika eta presaka, bankuei dirua emateko eta beraiek lehentasuna izateko, horrez dago arazo teknikorik, ez burokratikorik, baina beste gauze batzutarako udalek guk geuk daukagun dirua kudeatzeko zailtasunak ikaragarriak die. Zortzi urte, Mikel, hortxen Leitzako udalean, 2015an hor, sartu zineten, orain atzera begiratzen duzuela eta ze sentsazio ematen dizu? Oso balorazio positiboa egiten dut, bai egindako ibilbidea, zerregintzari dagokionez, eta maila personalean bai. Momentu guztiek ez xamurrek izan, momentu zailek ere bizitu ditugu, baina beti gelditzen naiz ere militantzian ere izaten den ikendien harreman horiek, lantalde horiek, giro hori, jendea ezagutzeko beste aukera bat izan da, eta niretzako positiboena ia hori, personalki ikasi dutena eta ezagutu duten jende guzti hori da niretzako garrantzitsuna. Azkenen jende askokin tokatu zaigulan itea, udaltaldekoekin eta eragileekin, eta herritarrekin, eta udalangileekin, eta oso harreman politek egiten die herrigintzan. Hartutako erabaki edo lortutako zerbaitez bereziki harro, zode Mikel? Bai, zaila da esatea bat edo beste, baina adibidez orokorren kirol instalakuntzen zerbitzue publifikatu ginen, eta privatizatuta zeon zerbitzu hori oain ikustea nola doan publiko den honetan ikaragarrizko alde egin du. Bai erabiltzaileen aldetik, bai zerbitzuaren kalitatea aldetik, langileen baldintzen aldetik, horrek asko pozten nau. Garestiago ateratzen da? Ez. Herritarrentzat, egia da azkeneko urtetan joan dela zerbait igotzen urteak ere pasatu dielako eta dena garestitzen doalako, baina proportzioan garai hartan bizitzaren kostea nola zen ikusita, proportzio hortan, inkluso gutxiago igo da. Orduan, beraz, ez da igo, naiz eta inflazioarekin batera zehose igotzen joan den, baina ez horren beste.
Eta aldiz, esan bezala, zerbitzu asko aldatu da. Eta ni publikoaren aldekoa naizen hontan ere, demostratzen da, bertatik bertara, udaletik kudeatuz, jende egokia lanean jarriz, zerbitzuak asko betzen diela. Eta beste batetik, niri asko beten hau ere, herritarrekin batera eta eragileekin batera, aurrera eman ditugun hausnarketa, lan eta foro guzti horiek. Herritarrekin batera, bertatik bertara egote hori, da gehienetako gustatu zaiten ere bai. Hau gainera, neurri hau aipatzen zenuen ez, kudeak eta horiek publifikatzearena, ulertze dut EH Bilduren ez, politika transbertsal bat dela, zehar politika bat, zeren udala hunditzetan aitzen duguna da, hortzen beran ere badakigu hortan ari direla, Irurtzunen baztanen toki hunditzetan. Ez dakit, Mikel, hori da sozialismoa, hain gauza erreixa zen? Da aurrera pauso bat, gure baliabideak publikotik kudeatzeko. Ez da sozialismo hori baino gehiago da, baina bai da egie, helburu handi batzuen iparrorratza hori izan da, dela aurrera pauso bat, eta posten naiz hori aipatzea, ze askotan gutxiesten die ematen dien pauso txikiak, ematen duelako, edo dena kolpetik lortzen da, edo ez du balio. Eta zerbait ikasi baldin badonik errigintzan da hori. Alor askotan, aurrera pauso asko eman daitezkeela, oso sendoak, oso txertatuk herritarrekin batera ikenden guztiala izaten delako. Eta iruditzen zait, poliki-poliki, gure helburua den gizarte berdinago hori, justuago hori, euskaldunagoa, berdinzalago, egunero eraiki ditekela. Nahiz eta helburu batzuetara iristeko denbora asko eta lan asko beharko dugun, nik uste dut olako neurriekin ere lortzen dela norabide horretan aurrera pausoak ematea. Aldiz, Mikel, zerbait geratu zaizunala, ostra, hau egin nahi nuen eta ez dut lortu, edo ez da behintzat bukatu ni bertan egon naizenean? Gauza asko, ni lehen usten 4 urte nahikoa ziela ziklo bat isteko, gero hartu nintzen ez eta nik uste dut 2 legaldi gutxienez behar diela zenbait gauza administrazio motel hontan aurrera eramateko, baina herrigintza da bukatzen ez den lan bat. Eta beti gelditzen die proiektuk, beti gelditzen die gauzek. Nik adibidez, pandemia eta gauza asko tokatu zaizkigu tarte, baina pozik ekingo nion gauze bat da, garbiketa zerbitzuaren publifikazioarekin. Hori bai dugula burutan, eta hori burutan izan dugu aspalditik, baina ezin izan dugu diogu ekin, guain arte, nik uste dut hurrengo legaldian aukera izango dela, baina da, lehitzan gelditzen zaigun zerbitzu bakarra publifikatzeko, eta horre nik uste dut kalitatean asko nabarituko dela hori lortzen denean. Horrek ekarriko luke momentu batean udala izatea langile gehien dituen enpresako matxo artean lehitza batean, ez, guzionek? Ez sarrio papelera daukagulako, orain Torras Papel, lek taldearen parte dena, eta hor langile asko daude, baina egia da enpresarik haundienetarikoa bai izango litzatekela. Momentu honetan, 25 langile inguru dauzka litzako udalak, eta, lehitzan egia esan ez daude enpresa haundi asko badaude, hori baino langile gehiago dauzketan enpresak, baina, taldetxo hortan sartuko litzateke litzako udala ere bai. Mikel, lehitzan, zer gertatzen da? Amekatik 10 hautagai lortu ditu EH Bildu, hegemonia ez, erabatekoa du. Ez dakit hori erabat pozgarria den, ez den pozgarria, hori udalerri guztietan bilatu behar den zerbait den, ala ez dakit baduen ere horrek bere buelta, zeren aurreko batean hemen berako alkatearekin solasean, aipatzen zigun, haizu bazutan ere oposizio egotea hor pixka xaxatzeko ere komeni da, ez dakit nola ikusten duzu kontua? Behar badani hortan oso popularra ez den gauz bat esango dut, eta iruditzen zait, gure kasuan behintzat, onuragarria izan dela 10 persona lanerako izatea. Zegut dauzkegun zinegotzi die lanerako aurkezten dienak. Horregatik batzutan zerrendak istereko ostatzen da, gure kasuan ez delako eman babesa edo jarri aurpegia eta gero alkateak alduen egingo du, ez. Gu lanak banatzen ditugu, lan taldeak ere antolatzen ditugu daltaldearen barrenen, eta gaude denak lanerako. Orduan, 10 persona lanerako izatea herri batean nabaritzen da, eta nik uste hori nabaritu dela. Oposizioaren kasun urte terdi gutxinez bada udaletxera hurbildu ez dela oposizioko hautetxia. Ez du 4 urtetan paper bakar bat aurkeztu, proposamen bakar bat aurkeztu, orduan, holako posizio batekin, zen nahi duzu esatean, nahiago dut askoz gehiago, ahalik eta hautetxi gehien izatea, eta nik presio sentitzen dut gehiago herritarrengan
edo eragileekin edo izan dezazkegun kudaketen inguruko horre hondik ezken akatsak edo presioan niko sentitzen dut. Ez oposizioko hautetxik esango didanagatik, baizik eta zuzenen gaudelako herritarrekin, eragileekin eta abar, eta sortzen dien arazoei aurre egiteko, niretzako presioa eta akuilu lana nolabait herritarren gandik gehiago sentitzen dut hori, eta ez oposiziokoak esango ditenagatik edo. Zer izango zen formula, ez dakit halakorik baden, baina EH Bilduko gainerako udalerrietako hautagaientzat, mezu moduan edo lortzeko olako arrakasta, Bilduk lehitzan duena bezalakoa, ez dakit, pentsatzen du lehitzaren ere berezitasun, gizarte berezitasunak eragingo dutela hondit, baina ez dakit zerbaitean aholkatzen alko litzateken. Asteko esango nuke lehitza ez dela bi koloretakoa bakarrik, asko zanitzagoa da, eta horren konstientega. Nafarroako parlamenturako bozketetan ere ikusten da hor aldaketak egiten die. Baina bai esango nuke, jende gehienak, herritar gehienak, positibo baloratzen duela udal honek gobernatzeko izan dudun eredu, eta saiatu ga hurbilekoak izaten, saiatu ga entzuten. Eta edozein arazoren aurrean, hurbiltzen ga, saiatzen ga konpontzen, nolabait ez dugu distantzia bai jarri herritarren gandik. Eta bestetik, lehen esan dutena, lanerako gaude eta herrigintzaiteko gaude. Gauza deixente aurrera ateratzea lortu dugu, eta nik uste dut hori dela jendeak baloratzen duna. Oain behintzat jendea etortzen zait, bukatzen ari nahi zen hontan edo hitz egitea, eta orokorren bi gauzoiek entzuten ditu. Lan asko induzue batzuk, edo beste batzuk gertukoa sentitu zaitugu, behar izan dugunen, edo hitz egin behar izan dugunen, eta nik uste dut bi gauzoik oso garrantzitsu dira. Herritarrekin batera egotea eta entzutea eta gertukoak izatea, eta bestetik gu aurkezten ga lanerako, ez gaur aurkezten nolabait eserlekoa betetzeko. Gero horrek sortzen dezkit, Mikel, zalantza batzuk zeren parte hartzearena ere batzutan, eta ez dakit, alako formulazio bat errex erraten duguna, eta bakizu, demokrazia erabiltzen den bezala denarentako, orain parte hartzea ere erabiltzen da. Karo, gero ez dakit ze puntotaraino den erreala, hau da, ulertzen dut nik herritarrak ere ezin direla egon seguraskire, parte hartzen etengabe edo, hori ez dela gero errealista, Orduan, karo, zer bihurtzen da, zer da gero parte hartzea, Nik bastango esperientziatik, zeren batzarretan gero, hor agertzen dire betikoak, betiko lauak, eta aizu, batzutan parte hartzea deitzen dugun hori gero kasi sentsazioa da, ez dela egia, baizik eta fatxada bat. Orduan, zer da egitazko parte hartze bat? Galdera oso sakona da, baina nik esango nuke batetik udalkudeaketan den ezin da parte hartze bidez bideratu, ezinezkoa izango litzatekelako. Esan bezala, kudeaketak lan asko ekartzen du, erabaki txiki asko hartu behar izaten die, batzuk gehienak teknikoak die, hirigintzako gaiak adibidez, baimen baten aurrean, baimen eman alden edo ezin den eman, kasu gehienetan, teknikarien txostenan arabera erabakitzen da, eta ez da margen handirik izaten, Eta kasu askotan esan bezala, hortara aurkeztu ganak, daukagu lana hori eramateko. Baina badie gai asko, estrategikoa dienak, eta epe ertain edo luzera ekarri ditzazketenak, beraien ondorio positiboak edo negatiboak herrintzako, eta bai horri iruditzen zait oso garrantzitsua dela, herritarren parte hartzea sustatzea. Kaso batzutan oso ongi ateratzen da, eta jende asko parte hartzen du, beste batzutan ez horren beste, baina aukera horiek irikitzea ere garrantzitsua da. Kasu honetan adibidez Leitzan energia berriztagarrien komunitatea sortu berri da, kooperatiba bat sortu dugu, eta hor poz handia ematen dit esatea ikaragarri jende pila inplikatu dela, eta kasu askotan inoiz etorri izan ez den jendea ere inplikatu da, eta hori ere parte hartze moduko bada energiaren arloan, energia buru jabetzaren bidean pauso bat ematen nahi ga, oso garrantzitsua, herritarrekin batera, goienerrekin batera, eta badiegai oso garrantzitsuak estrukturalak dienak, herritarrekin batera eginez gero, lehen esan bezala askoz sustraitugoak izaten dira, asko sendogoa diela, eta kaso askotan ere bai, jende guztien arten, erabakik asko zentzuzkoak hartzen ditugu, Gero esan bezala, gauza guztietan ezin da erabat galdezka ibili, ezinezko izango litzatekelako. Eta ez bakarrik ulertzen dut, parte hartzaren kontu demokratiko baten gatik, baizik eta ere herria kohesionatzen duelako gehiago, hori ere politika da, egin behar balen duzu peatonalizatu behar dut kale hau. Hor, ostatukoak badu interes bat eta auzokideak bertze bat, orden
pentsatzen dut hor parte hartzea egiten duzunean, bueno, hori bera ja da nolabait ere kudeatzea, ez? Gauza pixket konpontzea, zeren orden jartzen duzu ostalaria eta ez, bizilaguna aurrean, eta haizu, klaro, hemen badire bi interes, zer egiten dugu honekin, ez? Eta ja, nik uste ariketa horrek berak ez laguntzen duela pixka bat gero ere. Bai, eta bida, adibide horrekin ere, Leitzako plaza, ondoan dagoen parke bat, eta inguruko kale bat peatonalizatu ziren, orain dela urte gutxi, eta hori iteko ere, auzoko kide guztiekin, tabernariekin eta elkartu ginen, eta diozun bezala horrek ere laguntzen du, bakoitza besteren tokin jartzeko. Ze realitate guztik ez die berdinek, ez? Batek interesa dauka, nik taberna dauket eta nahi dut hemen terraza izan eta kotxak ez ibiltza gora eta bera, beste batek ez dakize arazo dauka, bajera daukalako eta horreraino kotxa sartu nahi duelako, eta denon artean saiatzen ga nolabait irtenbideak bilatzen. Nik uste irtenbide horiek egokigoak izaten diela, ze guk ere askotan ikusten ditugu egoera batzuk ez genezkienak, ez? Eta modu hortan tresna gehiago dauzkezo erabaki egokigoak hartzeko, eta gero herritarren partetik ere hartzen dien erabakik ulertzen die hobeki eta konpartitzen die. Guk adibidez modu batera egin zen gauzek, baina ere bai aldatu izan du die erabaki horiek, herritarrengandik jasotako iritziengatik eta arrazoiengatik. Eta adibidez gure kasun peatonalizazio horrekin ez dugu arrazorik eduki, inguruko herritan adibidez ez dalako ariketarik egin eta oraindik ere arrazoekin dabiltza. Honek, zerbait izanen du, ez? Aipatzen duzuen bizket kudeatzeko modu honek, zeren Leitzatik haratago, okerrezpanago, Euskal Herrian edo beintzatea eta Nafarroan, uste dut, udal edo udalerri gehien dituela EH Bilduk, ez? Erra nahi dut, beraz, zerbait badago zentzu horretan. Bai, Nafarroan lehen indar municipalistaga, hautetsi kopuruen arabera, eta espero dugu 28tik aurrera ere ala izaten segitzea, eta Euskal Autonomia Erkidegoan berdin. Beraz, Hego Euskal Herrian lehen indar municipalistaga diferentzikin dena kontutan hartuta gainea, eta batez ere hori indar municipalista bat. Horrek ez du esan nahi, beste aspirazio edo beste instituzio batzuetan ez daukagunik indarrik eta gaina gero eta gehiago daukagu. Baina bain ikuste dut herrigintzan eta herritarrekin lanen aritzeko estilo propioa dugula, eta hori kasu askotan, ongi etorria izan du dela, ongi hartua izan du dela. Leitzarekin akitzeko, David Anaut, nola gusten duzu? Hortxen, zure, ez dakit ez, orain datorrena, ez bakarri David Anaut, baizik eta talde oso, ez dakit nola ikusten duzun, Mikel? Oso ongi, galdera iken ere kasi ez izatutzi, oso ongi ikusten dut oso egokia da, pertsona esperientzia daukena, persona pausatua da, oso langila, oso antolatua, nahoz ziur lan izugarria egingo dula. Eta talde osoari dagokionez ere berdin, saiatu ga, arlo ezberdinekin modu egokian lan egingo duen jendea ekartzen taldera, eta batez ere, eta hori denei esan diegu gaina, elkarlanean aritzeko gaitasuna dauken jendea. Ze izan diteken horbait, aditua dena gai batean, baina ez baldin bada gai jendearekin lan iteko, behar bat ez da proposena hor egoteko. Beraz, oso pozik nago egia esan, lortu dugun zerrendarekin, editzen zait, hurrengo urtetan ere emaitzak etorriko diela. Egin genean, hain zuzen ere, elkarrizketa David Anauti aitzineko batean, eta hor, azaldu zuen, lasai ederrean eta modu pausatuko batean, zein den haien proposamena, haien programa, beraz, hortxen dago ikusgai, beraz, gaur baliatuko dugu, hemen Mikelekin gaudela, bertze galdera batzuk egiteko, pixket fokoa haundituko dugu, Mikel, gainera hortxen zaude parlamentuko zerrendetan, EH Bildu, ez dakite nola ikusten duzun, Jesukristoen hautsak, arrotu dire azken aldian, kanpaina honetan, hasierako fase batean, badirudi ez, ganden astean, etaren zerrendaren kontuekin horre eman zioten ez, horri nola baitere ez, bomboa handia, eta haizu, orain ere bai, EAJ behintzat ez, EAen atera dituen bideo batzuekin eta bar, ere bada nahiko iskanbila, ez dakit, nola ikusten duzun zer gertatzen ari da. Bada salsa bai, esaten duzun bezala. Nik uste dute parte baten estatu mailan eta estatuko ikuspegitik hasitako kanpaina mediatiko potente bat izan du dela, eta iruditzen zait kasu batzuetan EH Bildu kolpatzeko izan du dela eta iritzi publikoa baldintzatzeko, baita ere estatu mailan PSOE igatzeko ere iruditzen zait, baina denborarekin behar bada kontra ere etorri altzaiela iruditzen zait, hori dena sustatu dutenak, ze gatazka politikoaren hautsak berriz arrotzearena
nolabait tensionatzeko, eta iruditzen zait gizartea aurrerago doala, guzti hori horretatik, baina aurrerago doala, eta horrekoan EH Bilduk ateratzen zuen bideo motz baten bukaeran esaten zuen bezala, honek zerbait argi uzten baldin badu da, eskubiaren aurrean, izan eskubi espainola edo autoktonoa, eskubiaren aurrean, EH Bildu oso deserosoa zaiela, ez? Indartzen ari den proiektu bat da, deseroso eta urduri daude, eta urduritasun horregatik ere, nik uste dut olako kanpaina zikinak martxan jarri dituztela. Esan duzuen bezala, EAJ ere sartu da bete-betean kanpaina horretan, eta nik uste dut behar bada kontra ere etorriko zaiola, eta jendeak hori kontutan hartuko duela. Aipatzen ari ziren, entzun dugu baitere Espainiar estatutik, Madriletik, batez ere PP-ko alderdi batzuk, PP-ko sektore batzuk, Ayusoren pixket bueltan ibiltzen direnak, eta nola ez hortik eskuinerago, Voxeko hortxen inguruetatik, erranez, EH Bildu ilegalizatu beharko zela. Eta karo, hori erratea, ez dakit bertze kasu batean, igual, ulertzen alda pixketez, kanpainan erraten diren, handikeriak gisa, baina, klaro, hemen badugu horren inguruko esperientzia bat, horren ez dakit, beldurtzen duen, ez dakit posible den, momentu batean olako puntu batera iristea, ez dakit nola ikusten duzu, Mikel? Nik ikusten dutena da oso deigarria dela, Madrideko lehendakaritza lortu nahi duen hautagaiaren, ia arrazoi edo erabiltzen duen zera nagusia, argudio nagusia hori dela. Eta ilegalizazioak, eta gatazka, eta tensionatzea, nik uste hori oso deigarria dela. Madrilen gertatu den guztia gertatuta, sektore publikoa dagoen bezala egonda, pandemia garaian jendea hiltzen utzi izan duten bezala, guzti horren ondoren, beraien arrazoi nagusia edo kanpainan erabiltzen duten lelo nagusia hori baldin bada, horre beragia nahikoa esaten du, ez? Nola ez daukaten proiektu propio bat, eta saiatzen dien nolabait titularrekin, eta sensazionalismo horrekin nolabait hori dena gainditzen. Beraz, ez dut uste oraingoz behintzat ilegalizaziorik etorri daitekenik, baina horren gain, hori bai, erabiltzen nahi diela, nolabait batzuen utsuneak eta batzuen gabeziak nolabait estali ahal izateko. Mikel, aprobetxatuko dugu, elkarrizketaren azkeneko rekta honetan, galdezeko pixket nola ikusten duzun toki batzuetan gertatzen aldena, igande honetan, ja, berehala hementzen ditugu hauteskundeak, batez ere galdetuko izkizutolako toki emozionante batzuetan, zer gertatzen alden zure aburuz, horietan lehenbizikoa, zuen hurbilean ere dagoena, Lekunberri, hortxen, urte andana batean, Lekunberriko taldeak, gehiengoa, nolabait ere hegemonia, ez bairik gabekoa, baina kontuz, aurreko legegintzaldi horretan, aurreko hauteskundetan, boto gutxira geratu ziren, zer gertatzen alden, Mikel? Diozun bezala, indarrarreman hori aldatzen joan da, 2019an 40 bozkan ingurun izan zen ezberdintasuna, eta Lekunberriko taldeak irabazi zuen, baina oso bozka gutxiengatik. Eta oraingoan nik uste dut, lehia oso handia dela, eta ni ziur nago oraingoan, koska hori EH Bilduren alde izango dela. Iruditzen zait, esan duten bezala, herrietan kudeatzeko gai izateaz gain, beste modu batera kudeatzeko gai garela, eta gure eredue hori dela. Eta iruditzen zait, Lekunberrin ere EH Bilduk eskaintzen duena hori dela. Lehen aipatu duten hori. Gertutasun gehiago, herritarrekin gehiago harremantzea, gehiago hausnartzea, gehiago elkarlan gehiago itea, eta iruditzen zait, jendeak hori eskatzen duenez, hauteskundetan ere emaitzetan hori nabarituko dela. Bertze tentsio toki bat, Iruñean, zer gertatuko da? Bozka gutxin bueltan egongo da zein izango den lehen zerrenda, ezta? Zerrendari bozkatuena. Eta iruditzen zait, ondorengo hipotesietan eta erori baino lehen garrantzitsuena dela hori. Jakita oso bozka gutxiengatik erabakiko dela UPN edo EH Bildu den zerrendarik bozkatuena Iruñean. Orain dela urte batzuk hori esatea, ia utopia bat zen, baina momentu honetan hola da, eta azkeneko inkestak esaten dutena gaina da, goraka goazela, hautagai oso onak dauzkagu Iruñean, nik uste dut jendek orokorren oso begionez ikusten duen alkategaia dugula, eta beraz, tendentzia horrekin segitzen baldin badugu, erne, eskubia zatikatuta daolako, ez dakigu ziur
zatikatze horrek ze ondorio ekarriko duen, eta dont legea aplikatzen denez, eta toki batean jarritako bozkak ze eraginokiko duten beste batzuen ordezkaritzan eta bar, oso posible da, Iruñean lehen zerrenda izatea, eta horrek berme guzek emango lituzke Joseba Siron alkate izateko. Eta ez balitz gertatuko? Oda UPN aderatzen bada lehendabizikoa, orden UPN-eren bertze alkatetza bat izango genuke? Orduan ikusi beharko da, besteak ere ze apustu egiten duten, ze postura hartzen duten, pentsatzen dut hor ere negoziaketak eta egongo diela, eta hor besteak nolabait atera beharko dute argazkia, zer nolako Iruña nahi duten, eta nolabait herritarrek esandakoaren ondorioz bakoitza bere erabakiak hartu beharko ditu. Gurea oso argi dago, besteak erantzun beharko dute egoera hori emango balitz. Bertze toki interesgarri bat, EH Bildurentzat, Donostia, ezagit berreskuratuko den hor ere alkatetza. Hor ere nik uste ilusio asko daola, Euskal Herriko hiriburu historikoan Iruñen bezala, gertatzen den bezala, eta hor ere nik uste aukera asko daudela. Orain dela denbora bat inkesten arabera etzun ematen horren gertu gineukenik, baina denbora igaro hala, nik uste dut asko igotzen nahi dela EH Bilduren aukera, eta beraz, lehia estu egongo da diozun bezala, Donostian, Iruñean, herri txiki askotan ere bai, eta emozionantea egongo da igandekoa bai. Bilbo hori bai dela, feudo bat, ezin dena konkistatu? Oraingoz bai, baina zeinek esango zuen, beste toki batzuetan hala izango zenik ez, hala etzenik izango barkatu, ze Iruña bera ere, guen dela urte batzuk, lehenengo indar politikoa EH Bildu izatea, ezker independentista izatea, utopia batzen esan duten bezala, baina denborarekin hori aldatzen joan da. Iruditzen zait Bilbon ere denborarekin gauzek aldatzen joango diela. Egia da, oraindik ere denbora beharko dela, ze Bizkaian eta Bilbon bereziki daukagun indar harremana beste bat da, baina EH Bildu segitzen duen bezala segitzen baldin badu, hemendik urte gutxitara behar bada beste goera baten egon gaitezkela iruditzen zait. Eta azkenekoa, ez dizut galdetuko Gasteiz, baizik eta Nafarroa. Zer gertatuko da Nafarroan? Nafarroan ere, nik uste dut gorantzko norabidean goazela, eta EH Bildu areta erabakigarriagoa izanen dela. Aurreko urtetan ikusi da erabakigarria izan du dela lege askotan, udalei ere eragin digun lege askotan, izan udal finantziazioaren gaiarekin, hor ere nik uste dut oso egoera desberdinak ino den udaleri berdintasun egoera batera eraman gaitula eta udal finantziazioan denok irabazten atera garela. Guzti hortan EH Bildu erabakigarria izan du da, eta iruditzen zait, orain indar korrelazio horretan, indar harreman horretan, pauso bat gehiago emango dugula, eta iruditzen zait erabakigarriagoak izango garela. Hementxen utziko dugu gaurko elkarrizketa, bai eskatuko dizut, Mikel, akitzeko, zu ere zerrendetan zaudenez parlamentuan, leitzan printzipioz ez, dirudi gauzak nahiko argia direla, baina, mezu bat zergatik den garrantzizkoa, bai Leitzako udalean eta bai Nafarroan eta bertze udalerrietan, zure aburuz EH Bildu hortzen egotea alkatetzan edo lehendakaritzan. Lehenengo gauza esango nuke, deus egintzat ez emateko, ez Leitzan eta ez inon. Iruditzen zai garrantzitsua dela herrietan ahalik eta babes gehien lortzea, esan dugun eredu horrekin lanen segitzeko eta herritarren babesa jasotzea ezinbestekoa da, ahalik eta jende gehien horrerako lanerako izateko. Leitzan, Lekunberrin, Iruñan, Donostian toki guztietan beharrezkoa da ahalik eta babes gehien lortzea, eta gero Nafarroan ere bai, iruditzen zait, esan duten bezala erabakigarrik izan dugala, batetik, helburuk argi dauzkegunez, ezberdinekin adostasunek lortzeko gai izan dugalako, eta adostasun horiek beti izan du die herritarren bizi baldintzak eta eskubidek zabaltzeko. Eta kontra, murrizketak egin nahi izan du dituztenen gu ere aurren jarri izan duga. Beraz, Nafarroko parlamentun gero eta erabakigarritasun gehiago izan, norabide hortan ere bai aurrera pauso garrantzitsu bat izango da. Eta horregatik, iruditzen zait oso importante izango dela, igandean parte hartzea, lehia estua dago toki askotan, eta beraz parte hartzea ezinbesteko izango da, toki batzuetan behar dien bozka gutxi horiek lortzeko eta egoera batzuk irauli ahal izateko edo babes hori mantentzeko beste kasuetan, daukagun bezala. Mikel Zabaleta, hortzen, Leitzan 8 urtez, alkate orain ere zerrendetan izanen dugu, eta baitere Nafarroko parlamentuko zerrendetan ikusiko da zer gertatzen den, jada gutxi falta den igande honetan. Mikel, mil esker handiz gaurkoan gurean egoteagatik. Eskerrik asko zuei.
Gaurko eta biharko eguraldia. Gaur hodei dezenterekin jarraituko dugu batez ere iparraldean. Bertan goizean euri txikia egin dezake, dena den ostarteak ere zabalduko dira noizbehinka. Atxalde gau partean, zaparrada mardulagoak bota ditzake eta baliteke zenbait lekutan ekaitzak jotzea. Iparraldeko haizea ibiliko da bolada gogorrekin. Temperatura maksimoetan aldaketarik ez. Eta bihar hortzilarean ostarte ederrak izanen dira batez ere kostaldetik gertu. Atxalde gauean zaparradaren bat edo bertze bota dezake mendi inguruetan. Haizeak hego-ekialdetik joko du bolada gogor batzuekin eta temperatura nabarmen igoaraziko du. Leku askotan 25 gradu ingurura iritsiko da. Atxaldean brisa ibiliko da kostaldean. Guk ere bai emanen diogu geldialdi txiki bat politikaren kontuare, pixka saturatuak gaude, hortxe badakizu 28an badugu hitzorduri, baina 27an hori da, pixka paroiaren momentua hausnarketarena eta hausnarketa horretan laguntzeko, badugu proposamen aski interesgarri bat, Kukai tailerra antolatu dute, eta aipatzen genuen ez, 27an izanen da, goizeko 11etan hasiko da ekitaldi batekin, laiko ibilaldi moduko batekin, eta gero haiku tailer bat ere izanen dugu, eta haiku tailer horretan maixu, horretan maixua dena izuzen ere Josu Jimenez Maia izanen dugu, hemen behin baino gehiagotan izan dugun idazlea, liburuak aurkezten, ontakoan tailerraren berri pixkat ematen, beraz, lehenik eta behin, atxaldeon Josu milesker guren egoteagatik. Milesker honi zuri. Aipatzen genuen, Kukai tailerra hausen, izen orokorra, nondik datorkio izen hori? Kukai hitza berez japonierazko hitza da, eta bada haiku lehiaketa txiki bat. Lehiaketa izanik ere, agian azpimarratu beharko genuke, lehiakortasunik gabeko lehiaketa dela. Men normalean, biltzen garaik lehiaketa batean izaten da norgehiagoka, ez? Eta, Japoniako tradizioan eta kulturan idazten diren eta sortzen diren artefaktu literarioak denon onerako dira, ez? Beraz, helburua ez da norgehiagoka aritzea, baizik elkarrengandik ikastea, idaztea jaikuak euskeraz, eta sortzen direnak denon probetxurako izan daitezera. Eta beraz, Kukai ulertzen dut hori, dela lehiaketa baino ez lehiaketa, nola baiterez, denendako onura ekartzen duen, nor gehiagoka edo nor elkarrekikotasun hori. Bai, hori da pixka filosofia, ez? Lehiaketa hitza adituta burura datorkigu, agian boxeoa, ez? Eta gurean ez da halakorik, gure nahia da elkarrengandik ikastea, goiza ematea poesiaren inguruan, eta jaikuak idaztea, eta gero denon eskura jartzea. Halere, Josu okerrezpanago, hasieran bai antolatu duzue, baita ere ibilaldi moduko bat, ezagit Iruñetik edo nondik eginen duzuen, eta uste dut, txoriak edo txorien kantuak ezagutzeko, konta guzu? Hain zuzen ere, jaikuak idazteko tenorean, importantea da naturatik edatea, ez? Eta zorionez, Iruñan baditugu parkeak, baditugu pasieran ibiltzeko hainbat leku zoragarri, horre Argako paseoa, edo Yamaguchiko parkea, edo ospitale aldean badira ibilaldi osasuntsuak deitzen diren ibilbide batzuk, eta zuhaitz bereziak dituztenak. Orduan, txorien kantua aditzeko aukera izanen dugu segurazki, baina hor batez ere zuhaitzek erakutsi behar digutena eta inspiratu behar digutena nahi dugu profitatu. Eta horretarako kontatzen dugu zuhaitzetan aditua den Mikel Belaskorekin. Mikel Belasko Ortega, bada Erronkariko Ainariak institutuko zuzendaria, toponimian aditua, eta zuhaitzei buruz asko dakiena. Eta orduan eginen dugu ibilaldi bat,
ospitalen inguruko zonaldetik, eta helburua da hor dauden zuhaitz berezi batzuk, eta ez hain bereziak, bezikan, egunerokoan ikusten ditugunak, baina ero moduan gabiltzalarik igual ez diegu duten garrantzia emaiten, eta ez diegu erreparatzean. Orduan, gure asmoa da, giro, hauteskunde aurreko giro hontan, hausnarketa eguna baino egin behar duguna da poesia eguna, eta ibilaldi hortan Mikelek hainbat datu emanen digu, eta espero dugu giro hortan berak emandako lekzioa lagungarria suertatzea jaikuak sortzeko. Nik beti gomendatzen dut, olako ibilaldietara gatea, nik uste plazer bat izaten direla, zeren ezagutzen ditugun aferak dire, aipatzen zenuen, zuhaitz hori, beti ikusi duzuna, eta batean, hortan aditua den norbaitek edo hortan jantzia dagoen norbaitek, kontatzea horren inguruko historiak, beti nik uste plazer bat izaten dela, eta beti aski arrakastatsuak izaten dire, beraz, ibilaldi horretan ere parte hartzeko gomendioa, eta, gero, jaiku tailerra, Josu, kasu honetan, zure eskutik. Bai, helburua da, ibilaldi hortan zehar gozatu dugunaren ondorioz eta ondoren, jaiku horiek elkarri erakustea, ez? Jendeak, beraz, badu aukerarik ibilaldia bitartean, edo ibilaldia eta gero ere, jaikuren bat edo beste zirriborratzeko, eta gero, 12 aitzina, Nafarroako ospitalearen ikasgelan bilduko gira, eta hor, zorroztu jaiku horiek edo, eta elkarri erakutsi. Eta hor, eginen duguna izanen da, elkarri erakutsi, baina egilean orden ezkutaturik. Alegia, idazten diren, sortzen diren jaiku guztiak, jarriko ditugu denen aurrean pantalla batean, baina errangabe nork idatzi duen. Zeren eta mendebaldeko kulturan batez ere badugu aurreiritzia honitz, eta nork idatzi duen, horri emango diot nota on bat, emango diot hainbat puntu, ez? Orduan, nik eginen dudana, edo tailerroen eta eginen duguna, ze izanen da, jaikuak zerrendatu bai, jaikuak idatzi bai, baina bukaeran egilea ezkutaturik. Orduan, jendeari emanen diogu aukera, errateko zein den gehien gustatu zaiona, eta ziur naiz gauza bereziak aterako direla. Zer normalean, pentsatu izaten da, horrek asko daki, jaiku buruz da, horrek, eta ez du zertan, ez? Momentu hortan igual, jaiku gintzan oso ibilia ez den batek izan du holako momentu bat eizatzeko jaiku polit bat eta papereratzeko, ez? Eta orduan, beti ikasten da elkarrengandik eta beti sortzen dira ustekabeko jaiku politak. Zu Josu, lagunduko duzu ala ere jaiku horiek pixkete osatzen? Bai, nire lana izanen da, batez ere jaikuaren inguruko jakin mina asetzea, jaiku gitzan zertan datzan, ez dut parte hartuko lehiaketan, nola baita esateko, eta nire lana izanen da bideratzea eta zalantzak argitzea. Ez dakit hor gomendio bat ematen aldi guzun, Josu, hemen zaudenez, galdetuko dizugu, jaikuak egiteko ez dakit alako klaberen bat, orain modan dauden horiek, pentsatu da etzarela sobera zalea, tips horienak, baina pixkate nondik has gaitezke bintzat jaiku bat egiteko? Nik ustut, Japonian deitzen dieten oian baino horiek, edo basoan barna ibiltzea eta oianak eskaintzen dizuna arnastea, izan daitekela tip edo aholku on bat, ez? Azken finean, eguneroko zurrunbilo erontan ez dugu hartzen aukerarik, ez dugu hartzen tenorea lasaitzeko eta naturaz gozatzeko, eta nik aitortuko dizut jaikuei esker natura bertze modu batez ikusten ikasi dudala, eta beraz oianetara edo mendira joateko aholkua ematen dut.
beti ere kaier txiki bat aldamenean eraman da, eta agian ez duzu harrapatuko edo duzu eizatuko estrainekoz idazten duzulari haiku zoragarri bat, ez? Baina beti ikasten da eta beti badire ustekabeak. Haikua zer erranen zenuen berezia duela, akaso, ez? Bertze estrofa batzuekin, bertze olerki formatu batzuekin alderatuta, zer du berezia? Aristian erranduan bezala, naturatik edaten edo hartzen duen artefaktu poetikoa dela, ez? Beti izaten du, natura elementuren. Bai. Jendeak pentsatu izaten du bost struktura hori dela ezaugarri nagusia, baina ez dela, badira bost, zazpi bost neurketa duten beste poema japoniar batzuk, Hilaurreko poemak edo Senryu izenekoak, eta haiku duen ezaugarria batez ere hori naturarekin bat eginik sortzen den, momentu batean sortzen den sensazio bat transmititzeko nahimen edo nahi hori, ez? Haikuak ez baitira lirikoak. Adierazteko zenbat maite duzun persona bat hor, baduzu ohiko estrofa bat, edo soneto bat, edo bertso librea, ez? Baina haikua behar du izan naturarekin lotuta, eta haikuetan normalean egoten dira bi erreferente, bi foko, eta sukarriak bezala, bi foko horiek elkar joz, sortzen da txinparta, sortzen da haikuaren erakargarritasuna edo magia hori. Eta bi fokoik bakoitzak izaten du ere bere zitasuna? Normalean bat izaten da geldirik dagoen elementu bat, eta beste izaten da mugitzen den elementu bat, beti ere naturarekin lotuta, egilea desagertzen da, nia desagertzen da, hori importantea da, norberak naturarekin bat eginik sor daiteken xarma edo, ez? Eta berez haikuak izaten du eten bat, bi foko horiek bereizteko, eta normalean ez beti, baina normalean ere arruntean izaten du urtaroari dagokion hitz klabe bat, ez? Kigo izeneko hitz bat, ez? Beraz, zuk ikusten baldin baduzu hitz hori, jasen duzu, haiku hau idatzi da, Udaberrian edo, ez? Eta, gerezia agertzen baldin bada, ez? Gerezia normalen izaten da Udaberrian hemen, ez? Udaberriko haikua dela esan genezake. Eta beti jarri behar da, edo, komedida, alako erreferentziaren bat jartzea, jakiteko ze urtarotaz ari garen. Bai. Baina egia da, ere badaudela salbuespenak, ez? Eta, berez, haikugile edo haigin garrantzitsu batzuek euren haiku bildumak behin baino gehiagot antolatu dituzte urtaroen arabera, ez? Eta hor ere, japoniarrak bereziak dira, zeren haiek 5 urtaro bereizten dituzte, Udaberria udazkena negua, eta urte berriari dagokion aroa. Beraz, 5 urtaro bereizten dituzte, ez? Eta orduan egoten dira urte berriari dagozkion haikuak. Hemen berriz 4 eginen ditugu. Norberak egin dezake modu ortodoxo batez Japoniako tradizioari jarraiki, nahi izatera, edo egin dezake heterodoxoagoa, ez? Baina nik uste dut oso importantea dela ez nahastea heterodoxia ez jakintasunarekin. Nik uste dut importantea dela haiku gintzan sakontzea, asko irakurtzea, asko lehitzea, eta gero norberak erabakitzen baldin badu. Begira, nik ez ditut maite egitea urte berriari dagozkion haikuak, ez? Eta antolatuko ditut ene haiku tipiak 4 urtarotan behon dizula, ez? Baina jakizu, gero aurkituko duzula, Japoniako haigin importante batzuk egin dituztenak 5 urtarotan. Zer erran zenuen Josu duela ederra?
jaikuak, hau da, ez? Aipatzen genuen, badire bertze neurketa batzuk, bertze neurri batzuk, bertze moduak irudiak transmititzeko, sentsazioak, jaikuak akaso bere neurri horrekin edo bere berezitasun horrekin ez? Zer du, zer rango zenuen baduela hola ederra? Ba, hain zuzen ere, erronka bat dela, hain silaba gutxitan, sensazio bat transmititzea, ez? Eta oso iradokitzailea dela, ez? Nolabait, norberak behar du hori osatu, ez? Hori gertatzen da poema guztiekin, ez? Baina, aste artean adibidez izan genuen Nafarateneoan Txominegi Azpandarra, bere azken liburua da Lur Ilaunduan loreak, eta berak baditu naturan oinarritutako hainbat poema, ez? Baina, klaro, poema narratiboak dira, bai? Eta hor, isiltasun ozena sartzen zuen olako batean, ez? Oximoron bat da, ez? Baina, jaiku batean ez duzu tokirik deskribapen luzeak egiteko, ez duzu oximoronik eta olako figura, ez? Metaforarik iaia ez dago jaikuetan, eta orduan jaikuetan erritmo importantea da, baino errima ez dago, eta orduan behar dituzu baliatu bestelako baliabideak, aliterazioak direla, musikaltasuna, baina ahantzi behar dituzu pixka bat, mendebaldeko literaturan hain importanteak diren metafora edo metonimia bezalako tropoak, ez? Eta orduan, erronka hori, hain zuzen ere, da erakargarri jaikua bihurtzen duena. Gero ere, izaten dute halako atzealde edo trasfondo filosofiko bat, edo normalak izaten dire gehiago, irudi bat, sentsazio bat, eta ez dute gero buelta bat, hortik aratago joaten altzaren, bueltak ematen. A ber, askotan jaikua eta budismoa elkarren eskutik etorri dira, ez? Baina nik aitortu behar dizut, nik ikasi dudan jaiku gintza izan dela beti ikuspuntu literario batetik, ez? Egia da, monje budista askok, Ryokanek berak, monje budista izanik sortutako jaikuak ezinbestez budismoarekin lotuta daude, estuki lotuta egon ere. Baina, ni ez naiz hurbildu jaiku gintzara hildo horretatik, baizik literaturaren ikuspuntutik. Jaiku ez, hemen solas batzuk, pixket ezagutzeko artefakto literario hori, Josuk erraten duen moduan. Mario Benedettik erraten zuen hori. Mario erraten zuen. Berari zor diogu artefaktu poetiko zerarera. Artefaktu poetiko hori. Josu, por cierto, ez dakite komeni den tailer horretara norbaitek joan nahi badu, komeni da jakitea jaiku ez, egotea pixket jakinaren gainean zer diren nola funtzionatzen duten pixket errestasuna edo izatea, ohitura bat. Komeni da, gutxenez zerbait jakitea, baina egia errateko norbaitek nahi badin badu parte hartu, gustura hartuko dugu, eta hori bai, komeniko litzateke aldez aurretik euskera abildua ateneonavarro.es elbiderat igortzea mezuño bat, gutxinez jakiteko zenbat fotokopia egin behar dudan, ez? Gerta ez dakigun, larun batean, ibiliko garela, fotokopiarik gabe, ez? Bai. Eta lehenik, gainera, paseo horiek, aipatzen guren, hainbertze toki eder baitu hemen, Iruña honetan, aipatzen zenuen, gainera, justo lehen hori pentsatzen, Yamaguchi parkea, eta horrek ere badu Japoniako kulturatik zerbait, ez da? Ez da feng shui deitzen den... Japoniako bi lagunek diseinatu zuten, bai, eta nik egin nuen duela 7-8 urte hor kukai bat, eta oso aberatsa izan zen. Oraingontan lotu dugu atera gara pixka Yamaguchiko parketik, eta ospitalen inguruko ibilbide osasuntsu hoiei lotu gatzaizkie, asmoa baita gero ibilbide osasuntsu horietan jaiku horiek beraiek ezartzea.
eta jendea pasieran dabilelarik, ere izatea aukera haiku horiek gozatzeko. Zer ederra. Hortxen, zegi Josu zerbait garrantzitsua geratzen zaigun, errangabe aipatu dugu idazteko, mezu hori jakiteko zenbat parte hartzaile izanen diren, eta bertzerik gabe, gozatu nahi duenak, 27 honetan, larunbat honetan, nahi zuzen ere, hortxen, aukera paregabea, paseo bat emateko, paseo eder bat, eta gainera, haizu, hortan aditua den norbaitekin, pixket kontatzeko, zuhaitzen inguruan zer dagoen, zenbat historio eta zenbat kontu, eta gero gainera artefakto poetiko horiek egiteko aukera. Hortan, ibiliko da gainera, Josu Jimenez Maia, pixkete bere jakintza horiek ere bai helarazten eta laguntzen, hortan osatzen haiku horiek. Josu, gaurko hemen utziko dugu, mila esker ondit. Zuei. Hauxen dena gaurkoz hemen magazinean, bi elkarrizketa interesgarri horiekin utziko dugu gaurkoan, eta bihar ere hemen izanen gara, astea akitzeko. Bihar arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.